Euskal Herriko maparen eskuinaldean, Urgardeneko ibaiek zimurrak sortzen dituzte. Hotzetik babesteko elkarri lotutako herriez zipristindua dago lurralde hura. Han, amildegi sakonak zeharkatzen dituzten mendigaraiak dira nagusi. Aspalditik bizi dira han gure lurra maite duten pertsonak, eta aspaldiko abentura eta kondairen eszenatokia ere bada. Auña mendietan gaude. Urteak joan, urteak etorri, mendietako urbiziek erreken hildoak marraztu dituzte. Ura hotza eta garbia da, elurrurtua bezalakoa. Ezka ibaiaren urek Nafarroako mendi gailurrerantz garamatzate. Haren hildoaren bazterrean, estu Burgi dago. Kale estuetan ezker eskuin etxeak elkarri deutxie. Pirinioetako herriska askoren antzera. Hotzetik babesteko etxeak dira, baina baita babeslekuak ere. Muga-mugan dagoen Aragoiko erreinutik gordetzeko babestokiak. Erronkarin gaude. Haran honetako biztanleak artzainak ziren eta gainerako guztiak almadieroak. Burgin, Erdiaroko zubi honen azpitik, 100 almadia handi pasatu dira mendeetan. Oraindik, almadiak eraikitzen dituzte, usadio arriskutsuark bizirik dirau. Lur hauetako semeek, ibaietatik garraiatzen zuten mendian moztutako egurra, lotuta, baltsa handi baten moduan. Zaragozaraino eramaten zuten eta batzuetan Ebroko bokaleraino ere bai. Bertan utziko dugu Burgi, goazen iparalderantz. Inguru honetan, abereak eta basoak dira mendietako urrea. Naturarekin bat egiten duen bizimodua. Ibaiaren hildoari segiko diogu gorantz. Mendilepo hauek ahots eder baten sorlekua dira. Julian Gaiarre tenorearen jaioterria. Erronkarin hazitako abeslariaren etxea. Erreboteko frontoi zaharraren ondoan dago kantari handiaren oroigarria. Gotorleku baten gisa, San Esteban eliza, zelataria ageri da Nafarroako estreinako monarkiaren sorlekua izan zen haranaren begirale. Nafarroako Pirineoetan, inguru honen ondare naturalak ez du parekorik. Arizti eta pinadi eder hauek mendigailurretako airea etengabe berritzen duten birikak dira.
Baso eta mendialde hauek iragan ezinak dira, animalia gutxi batzuen gotorlekua. Handik gora, kasik zeruan, haitzen erreinua dago. Leku honetan ura mirari bihurtzen da. Paradisu honetan Sarrioa da jaun eta jabe, erregea. Ezkaurreko haitze bakietan dabil batetik bestera ziztu bizian lasterka. Paisaiak arearrizko harresi baten antzera amiltzen da Aragoi aldera. Sarrioek, hegaztiek eta mendigoizale ausartek baino ez dute paraje honetaz gozatzeko aukera. Arkaitzik ez dago hemen, larreak bai ordea. Nafar Pirineoen inguru honetan, Izaba da herri nagusia. Gaztelu bihurtutako San Zipriano elizaren oinetan, kale estu aldapatsuak eta tilatu multzoa, hotzarekin eta elurrarekin ohitu dira. Hirietan desagertu den plazerra aurkituko du kale hauen artean 21. mendeko bidaiariak. Beheko suaren epeltasunaren arrimuan, bizimudu lasaiaren sosegua eta bakea. Idoiako ama Irribarretsuaren santutegi urrunean, bi erromeria egiten dituzte izabatarrek. Bata Idoiako amaren ohorez. Bestea uztailaren lehenengo igandean antolatzen dute. Mundu osotik etorritako 100 idoia biltzen dira. Mendi artean, haranik txikienek ere bizi-bizirik diraute. Hortxe dugu Belabartzeko harana, Aragoiko muga-mugan. Edo Belagua. Glaziarea duen haran bakarra Euskal Herrian, eta duela zenbait urte ekologisten borrokari esker, urbanizazio basatiaren atzaparretatik ihes egitea lortu zuen ingurua. Neolitiko garaitik, llanoko zelai bikainak artzainen sorlekua izan dira. Oraindik ere gune basati baten atari dira. Kamila Hartz zaharrak ere bertan igaroko du udaberria eta Arbasoen lurraldea berreskuratzen saiatuko da. Amildegi iristezin hauek gordeleku aproposak dira Kamila Hartzarentzat.